kalea. Kalea ez dute espaloiek osatzen. Zebrabideek, seinaleek, jakin gabe noragoa zen. Kale nagusia, pasealekua, etorbidea, amaiera gabeko bide ezkutua, kalea ez da soilik ikusten duguna. Geziak agintzen duen ura. Kaleak ez dira hormak, portalak, baldosak, semaforo eroak, kalea historioek eraikitzen dute. Zenbat ostiko baloiari pareta horren aurka. Bizikletatik eroriz, altxatzen ikasi genuen plaza. Kalea bizitza da, pausoak idatzen dituzten bihotz taupadak, hitzak, soinuak, marmarrak, oiuak, isileko barrealgarak. Kalea aio batek osatzen du, haupa kaixo zer moduz. Kaleak begiradak dira. Bimuxu, besarkadak, sorbalda ukitzea, irribarren distira, kuadrila eta desira. Norbera izatea, hitz egitea, barruko doinuak kanporatzea. Ingurukoak agurtu, oroitzapenak dastatu, saindu, kitu, gozatu. Ertzean kokatu eta debekua ezetza ahaztu. Kaleek persona baten garrantzia gordetzen dute, data ahaztezin bat. Bihotzez egindako aitorpena. Kaleak dira benetako edabideak. Kale hau, eskerrak emateko modua da. Eskerrik asko zerbait berria ikasteari ekiteagatik. Zerbait berri hori munduko hizkuntza zaharrenetarikoa bada ere.